Arrigorriagan futbol txapelketa bat egiten da, eta hor taldeak normalean Instagram kontua izaten dute. Batek egin zuen meme bat, adimen artifizialagaz, eta etorri zen nire ama, niri galdezka, Joel, hau ikusi duzu? Eta zen nion ama, hori adimen artifiziala da. Egia esan da batzutan sare sozialetan ikusi ditut argazki edo bideo batzuk eta hasiera batean sinitzi dut egiazkoa zela, baina gero igual komentarioak ikusterakoan edo esen egia inteligentzia artifiziala zen. Bai ikusi ditut albistetan eta horrela politikarien inguruan albiste faltzuren bat edo horrela. Ez. Nik ikusi ditut hortik, baina nik ez ditut kontrolatzen. Memeak egiteko bai, eta adibidez nire kuadrian jertxeak egin ditugu ja, eta horiek diseinatzeko eta bar erabili dugu. Aisialdian bai, baina memeak egiteko ez. Igual argazki batzuetan zerbait aldatzeko ez dakit, igual ulearen kolorea edo horrelako gauzak bai. Batzuetan bai erabili dut eta nire lagunak niri egiteko memeak ere. Bai heldu zaizkit, igual jende ospetsuaren inguruan edo horrela, festak heltzen direnean, igual gabonak edo horrela, bai heltzen dira horrelako meme edo irudi iazko batzuk.